etorri gamer ontxira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 28. atalera, danera 164. atalean gare, eta badakizue beti izaten dugun berdin, Gamerauntziko Twitch kanalean botatzen dugu astelenetan, gaur martxoak 23 batian grabatzen dugu, eta datorren asteko astearte gabian, martxoak 31, 12 aurrera entzuteko aukera izango duzu FM-ean naiz irratitxik, eta beti egongo da bideo zein audio bidez konsumitzeko aukera betiko plataformetan, YouTube, Spotify eta olakotan. Dakizue, Gamerauntzia gala bideojoko zaleen Euskal Bideojoko zaleen plataforma eta komunitatea. Gamerauntzia.eus webgunean aurkituko duzue guri buruzko informazio guztia, eta egunero irtetzen dien albiste eta bestelakoak. Neu Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare, Aritzo Dirosola eta Lander Onzueta betiko moduan aupasuek. Arratsaldeon, beste batez, bai. Por zerto, kontuatu naiz, eta aurreko irratsaioan kontuatu nintzen, jendea pentsatzuko dula ikusten gaituna bentsat bideoz, ez da egit, hau funeral bat adala olako zerbait, porque irurok beltzez goaz jantzita, aurreko astean bai. Bai, Bai, eta aurrekoan gaina honetzen, txisteiteko, ze albiste txarra ematen da, ematen du funerala dala. Eta... Igual hola da, ez? Albiste txarra dago bakoitzean beltzez. Horea. Ero bestela uniformea baita izan. Bueno, aztioen bentsete ikustu eta albiste posgarrez hauek edo bentsete animautxu hauek badeko guzela, ezta? Ondo. Badago zerbait, ez? Komentatzeko albistekin hasi aurretik... Bai, betiko moduen aste hasik eran, bat matek aprobetxetan dugu, ez? Bototeko albisteren bat edo beste, oingoan Xbox izen da. Ze ostegunerako Xbox Partner Preview aurkezpena iragarri dabe, hirugarrenan enpresa batzen da beznoralin bertan, euren jokuek ezagutzera moteko. Eta aurreratu duzkuna gaitxik, bertan egongo dire Stranger Than Heaven, dala Ryuga Gotoku Studioan, oda Yakusan sortzaileen bideojoku barrize. Stalker bin, justo aipatzen egon gara, ez? Stalkerren pelikuli filmi amentxe, arrazai hasi aurretik. Stalker bi desiratu eta igual apurbete kaldute paseanan egunerak eta handiren bat egongo omen da. Osake, ia zer datorren, bentsete gogoak ikusteko, ze bilidere azkenengo gaurko txiekaz gozako betzen, jokue edatzen, osake, abertzerekin, GSC Worldekoak. Eta bukatzeko, The Expansen joku barri zen, Osiris Rebornen, garatzaileek ez, olkatekoak pasiko dire bertatik. Ez basun ezagutzen The Expansen joku barri hau da, Mass Effect estiloko alakirugarren pertsonako RPG bat, eta izan oso itxurona deko. Orduen, printzipioz honek ikusko gendu zen, baina beste zerbe egongo da, segurunik. Berez, The Expanse unibertsua seriakin hasi zan? Ero basagoan libururen bat? Liburueko desien, liburu bat dago. Liburu baten dago. Inaz jarratzaile, bai, mesuna. Neri asko gustatzegat fikzio zientifikoa eta ez daukat hau begiz jota, baina, bai, ezagutzen eban seria zegoala eta justo azkenengo urtetan ezin izan dutzat heldu, baina, itxura, kritika beti izan dio oso honak eta gogoa, bai, ez? Eta bere jokua iteko bez, oulkaten estilora, nik uste dute funtzionatuko da bela. Bai, nik ez igual euren oiko jokuetatik urruntzen direla apuroto negaz, ez? Normalien CRPG estilokoak etzen da bez, baina oso txukunek euren baliabidekaz, osake, bai. Oso egokia izan leikela, ez? Bai, betxete erakutsi da bezenako inartien oso itxurona ekie, eta Mass Effect estiloko bideojoku betez, falta bota den da. Bai. Osake, a ber. Ni seria ikusita daukatela eta gustatu zitzaidan, baino seria separatuko nuke ez dakit, lehenengo demoraldia o lehenengo biak eta gero bestea. Nei hasira irutu zitzaiten oso ona zeukala. Eta, porque hasieran zientzia fikzioa, zientzia fikzioa guztian da, baina fikzio puntu fuerte badauka. Eta nik uste hori izala potentziala. Gero bihurtzen da, oso seria ona jarretzen du izaten, eta da, Mass Effect bat izango aletzak bezala. Non kokatu gauten bideojokoa ez dakit.
nahiko nuke lehenengo zati horretan kokatzea, baina... Bai, nahikoa saldu da momentuz, baina nik ez dut kontroletan mapez, ez ziotxut esan, zentsu horretan. Betxet Steameko horrialdien adibidez, informazio pila eki, ikus nahi duzu, Eta ingoen suposatziot, Xboxen aurkezpen honetan, gameplay barriz eta informazio ondino gehiago jasoko dugu leuren aldetik. Ba, nahi baldin baduzu, aztenga, Bai. Baina, etxi bai, aurrera goaz. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, ba, esan dugu ez dugula notizia txarrik esango, mongo, ez dakit, bueno, txarra dan, baina notizia berezi bat bai, ez? Eta azken astian ibili gana, oso pilpilan ibili dana. Nvidiak DLSS eskalatze sistemaren 5.0 bosgarren bertsioa iragarri du, DLSS bost bezala interneten zabaldu dana. Eta berritasun artean, adimen artifizialaz baliatutako iragazki bat aurkeztu da, teknologia baina aserria eragin da bideojoko zaleen eta sortzaileen komunitateen artean. Azken finean, adimen artifizialak batez ere ez sortzaileen komunitatean nahiko gai sensiblia dela, ezta? Gaur egun. Eta, bueno, pentsatzen dute afera hau oso presente daukazula zuk lander, ez? Oin gutxi eukidozulako zure azalian bizi izan dozulako horren eragina. Baina, bai, azken finean, karo, kistonetako movida, bale, ez bakarrik, ez askotan lanak endu esaten dugu, baina egia da, lanen aitortza, nondik ailegatzen dien materialak, nola lan egiten da ben, eta gero aparte, daukan kontsumoa, oza, eske, alderdi piloa jotzen ditu, ezta? Eta hau etikaren aldetik bakarrik, daukan magnitudia brutala da. Orduan, karo, honek sartzen da zuzenian adimen artifiziala DLSS sistema honetan, eta ja, sartu barik ondo edo gaizki funtzionatzen da ben, ja horre iritsi barik, ja kiston movida izan leike jende askorentzat. Orduan, bai, kistonetako aserrea eragin dau jende askoren artean. Ez da gizo, komentatzea nahi baldin baduzue, lasai bota, oine pixkate sartu aurretik materian. A ber, ni harritu nintzen, gero ikusiko dugu, baina DLSS-a beti izan danean erraminta bat, hori, erresoluzio txikiago batetik handiago atera eramateko, kostu konputazional handia edo baita ere fotogramak sortzeko ez daudenean, azken finean erabatera oestea izan da erraminta bat errendimendua irabazteko. Modu ezberdin batean, adimen artifiziala erabilita. Orain aurkeztu dutena ez da izan errendimendua irabazteko, izan da jolasaren estetika erabatera aldatzeko. Gero ikusiko dugu, gure iritzia zein dian eta gustokoa deun ez deun, baina nik uste DLSS-ean xedea zana aldatu diotela. Gero, igual, DLSS bostak ekarri itzazke hobekuntzak errendimentu alde horretatik, bai, zeurazki ekarriko ditu. Bestea DLSS izena izan beharko zuen, nik uste izena aldatu beharko ziotela. Aprotxatuko zuten daukan tiroia, DLSS-a oso famatua la jokalainen artean, hortik sartzeko. Baina beste alde, inteligentzia artifiziala, ez? Adimen artifiziala bera oso, jende askori kiston pila erakartzen dago, jende asko. Ez da git. A ber, egia da, DLSS-a lehen hori adimen artifiziala erabiltzen zula, Eta, hau, esaten dut, esaten, adimen artifiziala askotan hitza erabiltzen du, eta ez da gezki, baina... Arazua berez generatiboa. Hori da, esaten, adimen artifizial generatiboa. Adimen artifizialak aplikazio... Ez que jende asko ikuste eta adimen artifiziala ez da erabili. A ber, adimen artifiziala bauzka erabilpen oso honak. Ia generatiboak nik uste gai momentu honetan sortzen ditula kezka asko. Hortaz, ikusiko dugu, oain, zer aurkeztu zuten. Bai, horren arira apurruet aurreratzearen goza bat, epatu duzun ez, adimen artifizial generatiboa, justo Jensen Juan, Nvidiako arduradun nagusi zebile esaten egunetan. Ez, hau ez da adimen artifizial generatiboa, oker zabiz ez dakitzer. Gero, Nvidian prentxago harretan ikusten zenun, bertan epatxeza zuzenien, bai, generatiboa dala. Orden hori bildire, ez, jentien marietan, zoraiatzen, bueno, desastre. Eta egisa baldin bada, teknizismo bat izango zen, dano dakigu zezaten dugu, ez da,
Irudi berri bat sortzen baldin badozu, eta sortu dozu irudi hori oinarrituta entrenatutako modelo batekin, Bai. bueno, azkenean, dauzka arazo berdinak. Orduan, hori da esaten nahi duguna. Azkenean, zenbait bideojokotan, argiztapen eta material fotorealistak gehitzeko erabiltzen dan ezaugarria da, egileen arabera. Eta danok ikusi ditugu, ez? Argazki fotorealistak adimen artifizialarekin eginda, eta badakigu zelako arazoak eduki leizken. Gero, beste puntu bat, DLSS 5ek bideojokoaren fotograma bakoitzaren koloreak eta mugimendu vektoreak sarreratzat hartzen ditu, irudi bakoitzaren kolore eta mugimendu vektoreak ez, azkenean ez dakit oso ondo nola adierazi, baina estenan mugitzen dien gauza guztiak, edo dako zerbait esan genke, eta orduan erabiltzen dabe adimen artifizial modelo bat, irude edukiei lotutako argiztapena eta materialak fotorealistak gehitzeko. Eta, azkenean, oso gertatzen da, nire ustez, eta igual aurreratzen nabil, baina gertatu leikena da, ematia iak, adimen artifizialak egindako argazkietan gertatzen dana, ez? Dana diela oso antzekoak, modeluak, dana ikuste jau arpegi nahiko berdina, gainera errealitatetik pixkat urruntzen dana, ez? Azkenean adimen artifiziala badauka joera bat, pertsona oso, ez da nola esan, oso perfektuak erakusteko orokorrean. Eta horre besarma piloa galdoleike. Bai, zait oso perfektua badan berbi, baina da oso nabarmena adiaskorra, ez? Jakin barik hau adimen artifiziala zen jauela, segidu dinozu, hamen zer pasetan da, hau ez da normala. Eta azkenien, danari motiz jotzazu, ez? Joku desberrineri, antzeko estetika bat, edo argiztapen bat, kolore batzuk, eta dana doaz, homogeneizatzen, ez da esango dugu zentsu baten. Bai, perfektu baino da, kanon oso konkretu baten oinarritutako aurpegiak, ez? Hori da. Eta danak, joku guztiak hori eukiko leuke. Ez dakizu, baina nahi sentsazioa mateit, egia da estena batzutan hain beste ez dala, hain nabarmena ez dala efektu hori, baina beste batzutan, kasi ematen du, zea dala, bideojoko baten, irudi baten gainean, pertsonaia bat pegatu indala Photoshopa erabilita, hola. Bai. Ikusten zuten konsistentzia dago bizio fondoakin eta zeakin, esango pertsonaia behakin adibidez. Hortaz, oso antinaturala geratzen da. Eta gila da, bideojoko batzu jokatu izan dutela, aurrekoan batzu, nola esan, Octopath Travelerrez, olako antzerakoan dela gutxi eta dutena. Dragon Questen bat, edo? Dragon Questena, hori da. Zala, fondoa ustet hobeto zegoen egin da, eta jokalare pixel art estilera zela egin da. Bueno, hor artistikoki nahi eta indako zerbait da. Baina hemen antzematen da, zea dala. Ez da, jute mazea Midjourney, ChatGPT hauetako batera, eta ez da maiozu, egin pertsonaia bat hiperrealista ez dakizerkin, ez que hoxe ateratzen zaizu. Osea, bakizu adimen artifizial generatiboakin egindako zerbait dela. Eta gero, arraroa, iruntzidana da, batipat nik uste askontzen baten dela Landersean. Resident Evil Requiemeko bi irudietan erakutsi dituztena, protagonista Rose da, ez? Grace ditzen da, Grace eta Leon, bai, bizikaz erakutsi da bez. Graceekin bi irudi erakutsi dituzte, bada kalean dagona, eta hor, aldaketa izugarria eta gainera esate zuten arpegi iaren generikoietako bat jartzen dio, neskari. Bai, neuzter Graceen kasuan oso nabarmena da hori. Baina badago beste estena bat, jarrikotena hasieran naukan bideoan. Eta bakatu, baina jartzen dozun bitxartean, Leon ikutzia kontuz, daukan komunitatiakin, daukan tiroiakin Leonek aldatzi arpegisa Leoni tentuz egin beharriko kontua da. Graceen kasuan hor ikusten dugu, lehenengo estenatik aldatzen dion arpegia, ez dio izugarri aldatzen, baina aldatzen dio. Baina bigarrengoan kalean ikusten dena, eta gomendatzea izue bat tematek ikuste YouTubera sartuta jartzea DLSS 5ena, ezki bi arpegi diferente dira, eta hori da, zu jolasean zabiltzela, igual pertsonaia
aldiunero arpei diferente badauka, Claro. inkonsistentzia dauka. Bai. Eta horren ni bentzat, jolas baten ibiluko nitzake, guztiz aterako ninduke. Esaten duena, gauza da, arpegi ez erreala jartzen digula. Eta hori zaigu gustatzen. Baina ezin dezuna permititu da, historian zehar, estena bakoitza jartzen dezunean, arpegi diferente bat jartzea. Claro, azkenin filtro iragazki bat da arpeizen ganetik. Hori, arpeizen mugitzen doala angelu desberdinek, ez, erakutsitze, horre momentuen da bileitzen dana. Eta momentuz ikusten dugu teknologiz ez dauela horren ondo, Hori da. dana konsistente mantentzeko moduen. Hori lortzeko denbora kontua izango dala, Eta igual gero, Bai. esto ez disgustatzen, baina nire ustez arazoa gehiago da hori ekarriko da bena, ez? Kanon berdinean mugiduko danok, ja ez da bekiko jokuak eren pertsonalitate hori, eta gainera nundi datozen, ez? Irudi horrek eta horren etika. Eta Ez, artista gero- nahi duen bere lanari hori egitea. Hori da. Bai, bueno, aparte, artista bere lanari, eta gero lan hori egiteko erabili dien artisten Baita, ere? Ja, bai, hori kontua baita. hori bizina zaipatzeko. Karo, Leon esan dugu, ez? Leonek badekoz hainbat joku, hainbat leku desberdinetan agertu da, pelikulatan, eta bar. Igual, bere arpeizen, ez? Filtro hori internetako, bai eukida bez, hobeto geratzeko adibide gehiago, ez? Irudi gehiago, modelo gehiago, eta netarik. Erakutsi da beste joku eta adibidez FIFA da, bueno, EA Sports FC, eta hor suposatzeot, ez dakitze, baina bertako futbolari zen arpegizek hartuko biesela, filtro hori gehiago txukuntzeko. Ja. Baina Grazen kasuen, untxa epatu dugun Grazen kasuen, ez da eki horren besteko datu basie, esango dugu, ez? Horregatik geratzen da purek Lincoln. Igual bestetan hobeto geratu leike, baina Grazen kasu honetan, hau da nik, beste barik, untxe buruetu jatena, baina suposatzeot, azkenien entrene hartien, datu base hori eukin barik, gauzak emaitzik nahiko eskasak izango ditzela orokorrean. Bai, FIFAren kasuan, agertzen da futbolista da, ez da ekipotan da, no? Liverpool izalezke, Virgil van Dijk, egia da arpegia asko mejoratzen diola eta lander esaten duzuela benetakoa ematen du, baina, karo, pertsonaia hori, pertsona real batetan oinarritzen da. Alare gero ikusi ditut beste toki batzutan, mugimenduan azten danean gauza, ia generatibo hau oso gizki da bilela. Baina, bueno, Lion gertatzen be, den- pertsona real batian oinarrituta dago, Bai, Grezio bai, Menduak badaluta. Ja. baina, karo, Gero famoso egin da gainera honekin. Karo, hori da, adimen artifiziala baki pertsona horretan oinarritu behar dela. Eta bideojokoan egin dezunean pertsona horretatik zenbat urrutiratu zean, baita ere determinatzeizu gero salto handiagoan edongoa da, ez? Adiez, Kojimaren Death Stranding batean Sam, dala aktorea nola da, protagonista da. Bai, Norman Reedus, oso ondo dago egin da, hortaz filtro hau aplikatzen badiozu, hainbeste ez da aldatuko eta igual, pixa mejoratu aldizu. Baina diez, Requiemekoan, Grazen kasuan, neska baldin bada benetako real bat eta oinarrituta, eske aldaketa kalekoan bintzat, bi pertsona diferente ikuste ditut. Bai, bi gaztearia, rubia tintatuta hau eta zea, baina jode, eske aldaketa da inkreiblea. Bai. Eta, bueno, hemen gabiz arpegizek aipatzen, baina DLSS Bostonek ez bakarrik arpegizek ere egitzen, ez? Inguruniek eta, argiztapena esan dugu bai, hor nabarmen aldatzen deuz. Bai. Batzutan zangoneko berako, beste batzutan txarrerako, hor be maitza buruet inkonsistenti da orokorrean. Bai, hori da, ez dut nahi esatia niretzat bentsat irudi txarragoa emango dutzunik, ez? Arazua aratago doi. Bai, hor ustet bideo bat zehola, bat argitztapena nazela Assassin's Creed olako ez dakitzen ez goratzen zehola zen, baina Oblivion egaz, bai. Zuhaitz baten gainean zehon eta ikusten zen paisaia, mendiana, eta itzaletan derrepente ez dakit, interpretazio arrano bat iten zuen hemen artifizialak. Esan zuten, momentuz nik uste teknologia ez da hola ateratzeko moan, igual experimentalki jendea bat probatzen nahi badu, baino oandik asko mejoratu erdula zeiteko. Para que del pego erderaz esaten dena. Ta gero, nik uste Damian komentatu erko dala, hau aplikatzeko eskatzen dutena, ez? Claro. Bai. Ze
A ber, honek esaten da, beharrezko hardwarea gehitu behar jakola, ez? Eta Nvidiatik ez dabe publiko egin, baina iragarpenetan erakutsitako DLSS 5 bertsioa mugitzeko bi RTX 5000 eta 80 beharrezkoa komen dira. Momentu honetan, zenbat diru izan leike hori? 4.000 euro? Gora? Que ba, bakoitza 4.000 euro balio du. Bai, 8.000, Bai, oso ondo. 8.000 o gehiago, 9.000. Zeinek ez dauka 8.000 euro aldatzeko aurpegia crazy. Bai. Ganera, gaur egun, Nvidian, bitxarte lukitxe gaur egun bideragarriz, horrek teknologizek eslida honean agia alboratute dauz, Osa, jentik ez dago itzen, nidak edala bentzet, bitxarte Ja, ni besto desagutzen, baina, claro, es que 4.000 eurora txartela. Bai. Gaur egun, de hecho, esango nuke, ez daukatela txartel grafikoek SLI bere garaian zegon porto hori, jakendu ziotela hori. Orduan, bai, hau izango da proba bat, demo teknikoa, detxina diozen moduen, baina, ostras, eske, holako emait kaskarrak erakutsi da, ganera, tinitxula, kubizule pepino bat, inok ez dekona, eske, a ber, jentizelen ez da sartuko, gero aparte, damien adinona, atxien zer dauen, artistantzako, eduki sortzainentzako azken zer suposatzen daben, amien adibin artifiziala erabiltzie, datu basiek, eta bar, baina, bueno, ikuste dut, eurek bezpila espere horren erantzutxarra, baina, joder, nahiko argi egon da. Eta baita ere, bildur bat enegi imateit, honek, ondo funtzionatu bazun, baita ere. Eta da, DLSS-akin ikusi daun efektu bat, bai, alde batetik jokalariak hobetzen erten geha, ze FPS-ak irazitu, baina bestalde ukidun efektu bat izan da, garatzaiek egunero gutxi inporta zaila jolasa optimizatuta ateratzea. Eta jolas batzu ikusi ditugu, desastra biltzenak DLSS gabe, eta jarretakoan ibilgarria dianak. Karo, hemen berdin hartatu ezke, zenbait jendek ezala ezke, bueno, ez diet diseinu artistei hainbeste ordainduko, hainbeste ditutu kontratatuko, edo baino naiz ditutu kontratatuko, ala mouzko pertsonaia batzuk edo objektua mundu egin dezatela, eta adimen artifiziala enkargatu da dira hobetzeaz. Hortaz, etorkizuna behira bildur horire emateit. Bai. Ez que... Gero hori aipatzen dugune, ganera Nvidiatik dabizor saldu gurien, nahi da bena edo zer eitzen. Jensen Joangek esan dugu, jenti oker da bilela, artisten kontrola ez dala aldatzen, ez dala postprozesatzi, bueno, danetari gabe zintzuten, Nvidiatik aurren gure dabe, bale, komente gendun ez, telegrotaldien, bazkinen ejecutiboari, akzioduneri, aposike izteko, baina udazkenerako, berez, argitaratzeko asmoa deki, DLSS 5 hau udazken honetan helduko zan. Ez dakitz joku danatan, berez, garatzaileek eurek implemente bier dabe, printzipioz, orduen, suposatzetor, gitxitxu ikusko dugu zela, iragarri da bezena, baina gitxia, askok atzerengo dabe, Capcomek geura aipatu dugu usteot, ez tekela esmorik euren jokuetan adibin artifizial generatiboa erabiltzeko. Suposatzeot, Nvidia gaz orduen, elkarlan hau bertan bera garatuko dela. Igual ez, baina berez, jaro, ze gaur egun zauntxe momentuen Crimson Desert egaz beste arraso batzuk egon dira, adibin artifizialei lotute, ez dira izin horremestreagoak, baina egon dire bai. Orduen, momentu honetan publikoan erantzune da apurrut eskorra eta aldi berien enpresak eta batez bez, OpenAI eta honetan akatzen dauzenak, eurren antzatiretu gure dabe adibin artifiziala gaz. Orduen hor borroka bat emoten dabil, izango dugu. Crimson Desert ez dago gaur eskaletan, ez? Ez dugu epatu ez. Horre badauka, Ja, bai. Ni neu espero neban, ez dakizuek. Ni bastante neukan. Jodia zebala hasiera mentzat, hype asko zeuan, eta danbateko txo bat hartuko zebala. Nik espero neban. Iktenetarik entzuot, batzutxako sondu dauela, beste batzutxako, sin más. Nik eberdin. Bi gaina entzun ditutena izan dira bi poloetan dauden opinioak. Batzu izaten izu argi ondo daula, eta bezetzuk zabarrutza dela. Bueno, amaitzeko Nvidianak indik esateko, Jensen Joanen normala saltzea nahi izatea, ze hemen artifizial generatiboak haidian inbertzio milionarioa egiten. Bueno, milionario esatea motz gatzea, bilionarioa, trilionarioa. Trilionarioa ez da, iritsiko behin bilionarioa. Millonario ez, Guretan milarioa izango esan. Ez, gure bilionarioa ere baita. Bai, ez Nvidia bakarrik, baina estatu batuetan... Mila milioika? Bai. Osa, milioia. Bai, nik uste iritsiko diala,
danak juntatzen baituzu. Hori Nvidia bakarrik. Ez, Nvidia bakarrik ez, baina Vale. guztia juntatzen baituzu seguramente iritsiko dira. Claro, Vale. burbuia hori estaiatzen bazaie, Bai. benetan, aurreko baten aditu batek esaten zuen, burbuia hau estanda ingo aluke, agian 2008ko burbuia estandatuzuna, baina ondik handiagoa izango litzatekela. Ez da bingo estanda. Osea, igual ingo da estanda erabilera batzuk eta, baina nire ustez oin batez ere honek chatbotak nik uste geratzeko etorri dela. Ikusiko dugu gehiago, protestak ez, dare gehiago ona bideratuta. Chatboten asuntuan asko kritikatzen da energia kontua eta uran gastoa, eta ez da gize, baina oso desberdina da, nire ustez. Osea, geratzea datorrela, hau igual ez da gaurko debatea, eta geratzea datorrela egia da, ez dakitena espero den revoluzio izango den, eta nik uste burbuia alde hortatia datorrela. Ja, frenazo bat, egotia eta inbertsio guzti hori nola joango den. Izan lehike. Baina, bueno, Nvidiana nik uste gargeratu zaiela jokalarien portzentai handienak ze iritzea haugan honen inguruan, eta... Bai, eta espan Nvidia gaz, enpresan aldetik, karo. Bai. Esan dugu moduen eurek implemente behar dabe DLSS bost hau, asko kerantzuna ikusitzen zango da, zertarako, ez? Etxe momentuen behintzet, zertarako. Eta zeini bideratuta. Zein dauka hori mobitzeko hardware. Bai. Eta hemendik eta 3 urtetara zeinek eukiko dago. Jende gutxi. Esan dute hardware txartel batean sartzea dutela helburua, baino ez dakit, etzaita batera erraza irutzen. Da, gaur egun gauza gozen moduen, ondino okerrago. Hori da. Dana frenatuta dago lapuskat. Zer iruditzen urrengora bagoa zen, tanbide dugu. Venga, Nintendo Switchera paseko garangoan, Switch bira, zehazki. Ze Nintendo bi iragarpen nahiko interesgarritzi dozku segunotan honen inguruen. Bueno, bat hasta iragarpen ofiziala, lehenengoa komentiko dutxu dena, Nikkei agerkari japoniarretik datozku, osake, seguru nik egiz izango da, oinoko Nintendok naiz eta aztaben baizatu. Baina Switch bizen eraberritutako modelo bat ikusko omen dugu. Emoten da benagaitzik, Europako araudizeri erantzuteko pentsatutako modeloa izango da, gaioaren baterizea aldatzeko zailtasunei erantzuteko modelo barrize. Segaitzik, egungo modeloan baterize ordezkatze, egungo Switch bizen bateria hau aldatu nahi badugun, amez gaiztoak paseko duguz, iFixit webgunien aipatzen da benagaitzik, torloiuek, itxasgarrizek, estalkizek, konektoriek, askoz gizago aipatzen dira, gidan 63 pauso dauz bateriz aldatzeko. Zeganera ez da bakarrik kontsolien baterize, joikona nada be bai, orduen hor, enbiero dozu, kristonak eta enbiero dozu aldatzeko baterize, da, klaro, Europan badauz, araudi eta legedi batzuk, hori, erresteko do bideratzeko kontsumitzari entzat, ez? Orduen, horri irantzuteko, printzipioz modelo berri hau Europan ikusko gentun. Nik aipatzen da benagaitzik, ez da oso argi, estatu batuetara da Japoniera, besteak beste, helduko zan, nik suposatxo bai, ez, jabein perseta modelo hori zebastu zuan ekaratuko, ez, beste lekutan. Baina, eneban jakin, horlako amez gaiztoa zanik, hau den aldatzena, eta, ostras, kontuten hartu indazkenien kontsola eramangarri betala, joikonak bera mangarri zeizela, nik uste dut, komeni dela, errastasun honek eukitzi, eta, Nintendo aldetik bentzet laguntza deskentzia. Nahi, Europar Batasunaren erabaki hori oso nahi irutzen zait, ze pixetar jotzea da, nik uste eta aterazala bat ipan mugikorran zeatik, ze mugikorra zenbat aldiz gertatu zaigu, mugikorra ondo funtzionatzen da, baina bateria ja oso gezki dago, ezin diogu aldatu, edo aldatzea izugarri kostatzen da, eta mugikorra zaborretara ez dut izango, baina berria erostera. Nik uste hortik abiatuta etorri zan la legea, karo, aplikatuko diona legeak zeurazki, ez dut legea irakurri, baina imaginatzet gaiu eramangarri guztiei, izango dela mugikorrak, tabletak, kontsolak, kasu honetan adaptatuko zala. Karo, orain arte ez dakitena Lander da iFixiteko webgune horretan da ongi da, oso ondo, iFixitena hori oso ondo dago, ez Switchen bakarrik, gauza pila aten zaude. Ez da egitena, orain bateria aldatzen nahi behizuzuk garantia, ze azken, askotan kontsola giregitzen dituzunean, egoten dira pegatina garantianak. Eta hori apurtzen badezu garantia
Suposatzen anulatzen hori da. da. Claro, orain ez dakit hori ekiten zehatu bertzean. Eta igual bateria datu berbai duzun, nola esango nuke ba, soporte tekniko ofizialera bidali beharra daukazun. Claro, igual modelo barriz egaz, asmatuko da bideren bat, naiz eta kontsoli zabaldu, esapurtzeko zeio horrek, eta bateriz aldatu alitzeteko, ez igual hori araudi barruen sartuko dela suposatzeot. Nik uste, hau ez dakite, baina sonatzen dit, euneko seguru ongabe, legeak esaten zula, ezin zizula jabeak derrigortu bateria aldaketa bere etxetik pasatu behar izatea. Zer bi dependentziak hartzitu, bat monopolioa dauka, bateria aldaketa horren inguruan, eta bi da, enpresa hori itxi edo aktivitate horri usten badio ez daukazu alternatibarik. Bai. Ez da lehenengo biderra ikusten dugune, alak aldaketarik, adibidez, Steam Deckan gauza berain bien. Uztut, OLED argitratu bienien gero LCD-erako aldaketak egon ziren baterize aldatzi errasteko. Edo aipatzen dabe bai, PlayStation 5 DualSense mandoa, hasikera baten horbe kakanazte bat zala baterize aldatziena, eta modelo barri bategaz aldatu biela. Claro, Switch bizen, nik ikustoten arazo edo, ez, santarkeri handizena dela, oingitzi estrena azken finien, gentiek modelo, erosketa barri-barrizeko, zuntxe bertan erosindikoak, eta ja, olako aldaketak asaztie, batzuntzako baizeko. Untxe momentuen ez, bateritik aldatu estan, ez da benin biherrezen hori ez da esengo inunko gauzie, baina gero denpora batera igual bai. Erabaki hona irutzen zait. Pixka da arraroa da, gira zan, Switch bia hain, ikusi beharko dut noiz ateratzen da nagur, baina Switch bia hain denbora gutxi aterata onda. Bai, barkatu harit. Switch bia hain denbora gutxi aterata onda berri bat. Ez dute anuntziatu, baina sormuna ateratzea. Baina egia da, baterian honi adaptatu erraukatela legea bete araztiko. Aprotxatuz. Gu eskara konturatuko, ez? Azken fin, gu bai, baina esango txut publiko orokorra, azken izango da beste modelo bat, kaja barrinegaz, ez da izango Switch bi modelo barri bet eldua den datara salako zebez, ez? Baina, kontuten hartziko gara azken finen. Gero beste... Barkatu, joatia dana horra logikoa da, 15 urte pasau die, smartphoneak masiboki merkaturatu dienetik, gutxu gora bera, eta tardatuta da nahi dago, ez? Dauko guia USB-C kargarako portu unibertsala mugiko horretan, eta hori nire uste urrengo pausua da, eta gero beste batzu egon biako lirakez. Ezkenian, dena joan behar birziklapena hobetzera, eta mantentzera, ez? Ekipuak. Claro. Ez que hola da. Eta justo errapodotza Switchi, pum. Berziklapena eta estandarizazioa. USB-na gehiago zan, bi azian. Bai, berziklapena zentzuan erabiltzen jarritzen. Eta estandarizazioa... bateria bat, ez botatzen dana. Eta estandarizazioa, gailu bat emerba ezu mugikorra konektatzeko, ezin behar izatea bat Androiderako, USB-ekin, Apple-erako Thunderbolt-ekin, 1000 protokolo diferentekin ezin behar izatea, bakarra eta listo. Ne ondo irutzen zen, hasik. Baina, Lander, berri bat garratzen izan, ez? Hori da, Switch bizigaz jarraitxute, modelo barri zen kontu egaz batera, eguneraketa edo gaurkotzen nahiko interesgarri bet itxi dozko Nintendotik. Euren estilora ez da praktikoki iragarri nundik jora bez, oza, jentie konturetu da, edo ikusin da bez, aldaketan zerrendan. Baina Switch bizek modu eramangarri zen, Switch bateko jokuek kalitate handi zen mugitzeko, exekutatzeko gaurkotxie jaso dugu. Apurutu gotu azaldute, egungo kontsolaren modu eramangarrizeri bultzada edo boost izeneko modalitatea gehitzu dutxi. Hau da, Switch bateko bideojokuek telebista moduen mugitzeko aukeri mototxo Switch bizeri, Switch bize modu eramangarrizien deko gunien. Ikusten eban hau ja berez egoten zala, igual da utxuten hauelako emulagailuek azibiltzera eta bar. Nintendo erabiltzaileek ondo dakizen moduen, Switch kontsolak hibrida dire, modu eramangarrizen zein mai gainekoan erabide altuguz, eta horretaz aparte, jokuek, bi modu honetan be ejekutaten dire. Modu eramangarrizen normalien, bereizmen basu hauen ikusten dugu, txikiz hauen ikusten dugu, igual, atal grafikoa ben mugatut egoten da, FPS-iek, segundoko fotogramak ben mugatut egoten dire. Eta gero, telebistara konektatzerakoan, basango dugu, ornagailun gertatuko zan kalitate altu ez, handize,
horretara aldatuko zala, eta jokuek, bereizmen hobien ikusten dugu, 60 FPS-tara, eta bar. Switch bize, klaro, potentia hau izen da, eta Switch bateko jokuek mugitzeko gai izen da, nik petzetan eban, modu eramangarri zen, dana mugituko gala altuen, ez? Arazori parik. Ez da holan izen, gaurkotxo denegaz, ametik aurrera, bai. Orduen, ikusi zen dugu, zain bat alderak eta bidizo, ez? Alderatzen zelan modu eramangarritzik maigaineko modure zelan aldatzen dizen jokuek, batzutan saltoa ikaragarri da, bestatuzen ez horren besterakoa, baina joan, nik uste dut, Switch bizek baiala bai, bierban sosa zala, eta izango dela itxaki oso politxe, ez? Switch bateko erabiltzaiek, Switch bira, saltoa moteko. Ezkenien, zure joku danak hobetuko dire, praktiko. Bai. Nei harritzen hauna da, alakoa da baki batean etortzea hau, eta ez anuntziatu izana, edo... Ja. Ze zaugarri, nik uste bastanteko saltoa ala, ikusten nahi gana, esan ez, bezala, jolas batzutan, bai, aldaketa dago, baina ez da enbestekoa, beste batzutan, jode, pilaban nabaritzen da erresoluzio igoera hori, eta baita fotograman igoera, hortaz. Bai. Arraro da, ez bombo pixkatez ematea asuntuari. Bai, emulagailuetan, horrenagailuen edo tanadalakoan, aukeri deko zuzenin botoi bategaz bi moduen artean aldatzeko, eta horren nire guztien enseñate ez, probeti zelako salto agotezan, eta jo, horrela etxipetzen ostras, Switch bizek hau sobra mogiduko da bela, ulertzen nire buru barruen, egongo zela aukero hori. Baina, bueno, posten gazbentxet, ez da bela horren beste tarde, ez da izen bat urteko kontu gaurkotxe osartziena. Eta hori jaitxin lehike, joku danetan ikusko dugu aldaketia, azkenien. Baina aipatzen da, kasu batzutan arazoak emon aldauzela, ze, klaro, modura mangarrezin ibiliko gara jolasten, maigaineko moduen izango zana. Kasu batzutan, badibidez, giroskopia eskatze hotxunien, edo ez alako gauza berezizek, igual, ezaugarri horrek ez dire ondo implementeta, eta orduan maigaineko modura mangarri pasi bierko gara. Baina, bueno, txikikeriz izango dizela, da, suposatzet ondo adirazitxe gongo dizela jokuetan. Osa, gauza oso interesgarzen Nintendo aldetik, eta askok benetan eskartuko da bena. Lander, automatikoki aktibatuko den esan dute? Ez, aukera bat dau, boost bultzada hori aktibetako Switch biko menuen. Ez bau anuntziatzen Nintendo, zenbait jende igual pasatuko zaio. Ez dakitxe gongo lako pop-upen bat, edo untxe gaurko txigaz batera, edo zer zelan indaben, baina bai, nire dakitzetan da, jenti intere dela, gaurko txien aldaketan zerrendi irakurritzez, changelog hori irakurritza. Baina, bueno, arriskutxauko pop-up bat baldin madare, pasoiteko eta... Bai. Guztiz. Bueno, nik uste bi albisteak ona diala, Switchekoak, beraz, urrengo albistera pasatuko ea, eta askotan aipatu bezala, nik uste hau albiste hona dela, aurreko baten aipatu genuen irratzaio baten, gizkiz banago, Lander, eta Damian, baina, Xboxek eta Bethesdak Xboxerako eta PC-erako atera zuten joko handietako bat, hau da Starfield, aurki, apirilak 7 merkaturotako da PlayStation 5 konsolarako, ez da joku oinarrizkoa bakarrik etorriko PlayStationera, ze 2003an PC eta Xboxen estrenatutako jolasari, enbat berrikuntza eta hobekuntza jasota etorriko baita. Adibidez, PlayStation 5-eko enbat ezaugarriz baliatuko da, bertsio hau, adibidez, DualSense aginteak dauzkan, funtzionalitate beraziak erabilialko ditu, adibidez, kolpekari modagarriak izango ditu ukipen panelean, edo baitare PS5 Pro gaiu konsola daukatenek, horrek eskantzen ditun kalitate eta rendimentu plus hori ere aprobetxatu ahal izango dute. Noski baitare, orain arte Starfielden inguruan publikatu dian eduki gehigarri guztiak ere etorriko dia jolaserkin batera, beraz ez dute zai egon beharko PlayStationeko erabiltzaileek. Eta gainera, bi eduki berrirekin etorriko da jolasa. Alde batetik espantzio bat izena du Free Lanes, doako eguneratze badana, eta bertan, esaten dutenez Bethesdatik, zaleka inbeste eskatutako gurutzaldi, behar ditzen dute Chris Treble,
travel, deitutako navigazio dinamiko bat implementatuko dutela. Zalantza egiten dut hau izangoanik pantalla karga gabeko transizio zuzena egitea. Nik uste gehiago izango dela. Hori izan beretzen, Aritz, ja konpontzen dute jokua, No, nik ez dut ez dela hola. Izango dela transizio bitartean zerbait egiteko aukera izango zula holako zerbait. Ez dut ikusi, Hori da, bai, hori zago bizi, da topaketak eta alako, Ja. ez? Planeta bat bestera bidea etxerakoan, usasko gauza gehiago paseko dizela, apurret gatzada piperra moteko. Nik uste lurreratxiek eta aireratxiek bardin mantenduko da, zela. Ez hori esaten genuna beti, hori da lotuta motor grafikoan limitazioei. Ez, motor grafikoz aldatzez bazu, motor grafikoa ez bai oso tuneatze on bat ematen, hori jai daugazu hori mejoratzen. Hori, esan deun zela, ez? Bidaietan, alako topaketak izango ditugu eta horrek emango digu, saltza pixka bat, ez? Guzti honetan. Eta bestalde, ordainpeko adabaki bat ere aterako dute, izena duna Terran Armada. Bertan, Settled Systems gunean orain arte ikusi gabeko misio batzu, pertsonaiak, aerioak, ibilgailuak eta armak ekarko ditu guzti honek, beraz, eduki honek pixkat are gehiago eskainiko die Starfield zalei. Noski, aski esan beharra dago, DLC hauek, bai debalekoak eta baita ordainpekoa PC eta Xboxeko bertziotara ere etorriko diala, hoxe faltako zan. Eta, esan duen bezala ez, Starfieldek balorazio honenak ez zituen izan, hainbat kritika izan zituen, batipat horregatik, ez, mundu asko, jende askok espero genulako alako, igual, No Man's Skyn eta ikusi genuen pixkan mundu ireki hori bizia izatea eta transizio, kasi transiziorik ez egotea. Baina, horiek ez zituen ekarri, kritika jaso zituen, ez zuen alako harrerarik onena izan, nik uste betez data Microsoftek esperoko zuten exitoa ez zuela izan. Baina, ikusten dugu, adabaki hauen bitartez, pixkanaka mejoratzen bai joaz, limitazio batzuk beti horreongo dia, esan dugunez, zeurazki garaiezina dialako motor grafikoa dagona daukalako eta, baina, pixkanaka hobetzen. Aber, ojala, No Man's Sky aipatueten ez haren ibilbide hori zeitzen duna, No Man's Sky askoz desastragoaz izan, baina urteekin redimitu da eta jolas bastante ona indutena, eta Starfieldekin berdina gertatzen dena, eta agian, ez dakite, amendik igual urtebete bi urtera gauza gehiago konpondu dituztela, limitazio horiek azeptatuz, baian disfrutatzen duten jolas bada. Así que... Ganera jentik nik uste posik la PlayStation posteko bertzinioaz, Egitze da apurru eta astute geratu dela jokue, asko eta oso aspergarri zetiarren, hori dela joku bat ere zen aileakon gauzari txarrena, segurunik, ez? Baina, azken finien bezestan bideo-joku beda, Elder Scrolls, Fallout, beste ematen garatzaileek, eta jente asko zain egonda, ez? Beste plataforma batzutan ikusteko. Eta guztu aurreko Telegramen partikatu gendu nien albizti, batzuk nahiko posik agartu ziren, ez? Iragarpen honegaz. Osake hori ze, apirilaren zazpidean, Starfield PlayStation 5 alduko da, eta aipatzen dabe Switch biko bertxinoa prestan dabizela, baina hor ja, beste muga eta arazo tekniko batzuk dekizela betezatik, bai. Milagro pixatin beharko dut. Ze PC-ne bilin ditzane rendimendua etzan onena, beraz. Baina, beti izaten dugu. Esan, Damian. Eso hori zuk esan duzuna, azkenean honek diela early access luze batzuk, ez? Azkenean mejoratzen ditzela gauza pila bat, eta ja azkenengo berzinoak kriston gozagarriak izaten diela. Cyberpunki gertatu jakon bezala, kriston jokua da, eukizitxoan bere erasua, baina azkenengo berzinoa hartzen dozu, eta joku oso txukuna da, eta honekin berrina pasako dela pentsatzen dut. Bai, igual inoiz ez da iritsiko izatera espero genuna eta jaipeatuta geunden bezalako ura izatea, baina... Ez bat eta ez bestia. Hori da. Horrek ez du kentzen jolas txarrea. Ona ezin dula izan. Eta, esatean ni joana, nik uste beti esatetan bezala, albiste pozgarria, PlayStationeko jokalariek ere disfrutatu alizatea.
Así que... Bai, eta Switch pikoa ikusko dugu, bai. Ni pentsen nahiot, untxe da bizela gora eta bera Oblivion ekarri gurien, Fallout Lau, Switch bira, hor probak etxen da bizela, eta horren arabera, pentseko da bela Starfield eruan edo ez. Osa, que luzerako joango gala, suposatzeot, baina, Bai. bueno, ondo gongo zan be, bai, ikustia Bai, denpori gaz. bai, Ba, dudarik Oblivion zeuan bezala bentzat, kostako jakue. Sartu un Ondo- DLSS eta jokue 480 ejekute da, listo. Bai, Bai, baina ez. Ondo doitu biako da, bez? Bai. Bentzat, PC-an, Oblivion zan trasto bat. Baina esaten Zer zu, horreki- remasterizazioa, Damian? Bai, claro, Vale. remasterizazioa. Bai, ez zarra ondo. Fin, baina remasterizazioa, Bai. jode, olako joku exigenterik ez dut ikusinik grafikoki aspaldi. Eta bitxo ez da horren besterako, bale, politxo dau, baina... Bai, ez da, bai, netzat exigentzia maila kalitatearekin konparatuta, ondienetariko ikusi dutena. Hori da. Ba, azkenengo albizte handiz galgoaz, ondo iruditzen baiatxu, Hau ja, guri izango zan, asteburu honetan lanien ibil garata. Euskerazko bideojokuen sormena sustatzi helburu dekon Euskal Game Jam 3 topaketi burutu dugu. Asteburuen 48 orduz, garatzaile eta artista euskaldunak, joku proiektuak hasi eta bukatu dabez, euren trebezize eta gaitasunek ezagutzera monda, ez? Eurrekotan egin moduen. Oingo honetan Eibarren batu gara, Eibarko Uni Eibar ermua ikastetxean, bertan Uni Encounter deitzen dan, lan party topaketi antolatzen dabe, ja, urtengoa 25garrena edo izen da. Eta, bueno, gu eurikaz batera batu gara, paraleloan, Game Jama antolatzeko, eta bertan, batzuk Eibartik, beste batzuk etxetik, azkenien 37 partaide batu dugu, betiko moduen, programatzaileek, 3D modelatzaileek, marrazkegileek, diseinatzaileek, musikagileek, idoilarizek, itzultzaileek, bideojokuen mundu oso handize da, tanetariko jente ibiltzen dugu, eta Game Jamera be, olakoak erakarri gure izen duguz, eta lortu dugule, esan genke bintzet. Kezin taldien ibili dire, asko jota 5 pertsonako taldik osatzeko aukeri egonda, baina beste batzuk bakarka sortzeko erronkieri ekin dotzie, amendeko gutxatien adibidez urtako bat, beti epatzen dugu norbait erabiltzaileek parte hartu dugu ingo Game Jaman, bere kasuen bakarka, eta, egize da, batzuk hori, ez da, bakarka taldeka, baina azkenien 15 bideojoku estrene dizela, oso zifra politzia dela uste dugu. Aurtengo honetan, beti jartzen dugu gai nagusi bet, eta denbori izen da, oingo honetan gaize, nik uste dut, ideia oso askie, oso zabala, baina liberien, bideojokuri lotute oso apropos izen da aldana, ez da, proposamen eta mekanika desberdin pila batzeko eta arabiltzeko aukeri emoten dugu, eta hori da ikusi dugun eritxi gora bera, amentiko guz 15 jokuek, barik, hiltzulera, denbora lapurtzea, toujot, isilpeko ordua, pizka bat berandu, joan aurretik, mantxoki askar, borroka, tempos fugit, kukua, digimotxi, zuaren ahotsa, soko goteri eta are jasotzaia, horrek dire estrena izen bideojokuek, eta tartin diko guz, shoot em up, borroka jokuek, puzzliek, plataformak, apurruet, era guztizetako gaizek landu da bezgaratzaiek eta pasada bat, izan ikusteko. Joku danak betiko moduen itch.io plataformaan argitaratu duguz, dala, indie garatzaileentzako, saltoki plataforma nagusize, hortaz gain, Game Jamak antolatzeko aukeri emoten daben, guni ebe bai, ez? Bertan danak probatzeko aukeri dekogu, gehizinak ordenagailuerako dira, bat kendute, Digimotxi, Android gailuetan probatzeko aukeri dekogu, eta, kasu batzuetan, nabigatzaile bidez jokatu leke, beste batzuetan jokue deskargen behar da, baina azken finien, ez da askori pizetan, tita deskartan dire, osake, hordeko zue aukerie probetako. Gure aldetik eskertu, betiko lez Somorro Estudioko Ibai Espuruari, baitxe Uni Encounter, Uni Eibar Ermua eta Eibarko udalari, zeurek ibili hemen laguntzen eta leku jartzen, eta baitxe parte hartu da ben danari, ez? Danak ibili topera lanien, eta izan oso esperientzi politxe izen da, eta arro egoteko modukoa. Esaten nahi nintzen, harritzen daula urtero... Eskerrik asko norbait. Eskerrik asko. Nola mejoratzen dian, jolasak urtero, eta gauza batzuk mekanikak eta horiek, mekanika iraupena gehiago esan da, limitatua da, azken finean 48 horretan ezin dezu oso luzein, baina artistikoki jolas batzuk eta harrigarria da 48 ordutan horreraino iritsi izan izatea. Egizia sarritzen aukerak eta iberozule, edo aurkezpen oso politzein,
edo igual jokagarritasunera bideratu, batzuk ikusten da nondik joda ben. Askotan talien arabera edo zure gaitzasunen arabera batadan edo bestien aldeen bier dozule, ez? Eta adibidez, lehen aipatuten motzi hori, dala Tamagotchi zen da Digimonen arteko nasketa bat, aurkezpena da, pasada bat, iruden modeloak izaki desberdinenak, mugitu itzen dira apurtxuet, superpolitziek, pasada bat. Gero adibidez, norbaiten jokuen, ni oso soku togeri, parkatu. Oso ongantzeta bina, sopiketa, berretik argitaratu eban, eta apuro testitan egin nintzen, bertan eibartik. Eta, nik izan superengantzeta honetara, eta beste joku batzuk azbe gauza bera, baina hori, jokarretzen aldetik oso ondo dauzela, ez dara bakarrik. Aurkezpen politxe edo, envoltorio politxen da, bela, ez? Benetan joku entretenigarrez dauz, eta batzuk zoratzeko da dire. Bai, batzuk ikusi dugu mekanikak zeanak, ez? Escape room estilokoak, estetiko gaina pixak goratzen zin, zea. Ez da, PC-en atera zuten, baina ni bere garaia mugi joran ebil nintzena, nola zan. The Room. Hori, The Room. Espiritu hori hobentza bat zaugan, eta oso kuriosa. Pero esan ezuna, mekanikak ere inbehar dia, eta gero zerbait, nik ez ditut probatu, ez da demora izan probatzeko, baina zerbait divertigarra gain bertzaizu. Eta berta sortzi horret dutan mekanika pulitzea ez da arraza. Ez da arraza. Bukatzi ez da arraza, eta mekanika hori finjute egotie, are zaila, goratxot egon ginela bertan lanien, eta heldu zan justo Martin, bere iltxulera erakusten, bere zetxetik egon zan lanien, baina momentu pasen zan eibartik joku eragustera, eta danok flipetan geltxu ginela, ez? Justo atxo Damian Zube komentan zen duen oso ideia hona zala, da, arezko erlojue kontrol eta plataformak mugitzen zoa zen bideojoku bet, puzzle da plataforma, ez, mekanika horrek biltzen deuz. Eta da, ideia super simpli, baina aurkezpena kristona da, eta jokartzen dut oso divertigarra, azkenien saltoka biltzie, da iaztelan heldu leku batera nondi joan, azken finien, berrogeita sortzi horreten emoten dutxun erako, amaierara altzi eta listo, baina ideia hori hartun benetako joku oso bat etxi, kristona izango zan, orduan, badinetena, ideia oso onak eta danetarik. Beti izaten deuna, ez? Ze polita izan litzaken Game Jamean hasitako proiektu bat, gero benetan ikustea gauzatu dela, abijoko ofizialoa dezala, eta merkatura atea dela, ez? Eta esantezuna... Zan geinke gitxi gora bera bategaz pasezala, gure Luis, ez? Zikirian ibiltzan lehenengo Game Jaman, ongoan beparte hartu dugu, lehenengoan ibiltzan alako estrategia, hexagonoak erabiltzen zen basan estrategia joku bet garatzen, eta gero hori gitxi gora bera bihurtu zen, aurretezko sarbidien deko kofoinen hori da. Bai, egia da hori zela izkela igual precedentea, eta bai egia, arrazea. Osea, ja bat badaukau. Bai, niri guzteko aten pila, azkenien indaben lana arrogoteko moduko da, jenti bila topera, ez, pero goita sortxe hartu jota fuego batzuk gau pasak eitzen, eta topera, eta azkenien ikusten da, ez lako amaitza dauzen da, ez lako maila ona dauena mentxe. Bai, beti, hor, jokotain eukitzen deunean askotan esaten dugu, ez? Zepena, askotan, jende haunek esatea kanpora jun berdula zeiteko, talentua badagonean bertan. Eta igual falta danean, pixkat inbertitzea bertan enpresatzuk sortuz, eta... Bai, ez da reza, baina, azkenin olako Game Jamak eta olako topaketak eta jardunaldizek, horretarako direbe, bai, ez? Erakusteko benetan, ikusti jentiek zer dekogun berton, eta igual horreri, bultzatxu eta emoteko alegin etxi, ez? Konturatzi, konturatzi, ez? Hori da, emon berro lehenengo pausua. Hori da, ni benetan goguaken probatzeko danak, Hori, batez ere justo batzu jeitxin itxuan batzuk, jeitxi zirkienak, beste batzuk probatu, eta bai, benetan itxura txukuna. Bai, falteiak errapatzeko, hori, ondokan doitu barik, eta igual kontrolak, eta olako arazoren bat, baina, ulertzekoa da ez, azkenean alako bizkore egindako gauza batekin, pixka doitu eskero, segituan jokotzarrak. Bai.
Bai, gero azkeneko momentu metio esperresak, anibile ginen apurre borrokan, urtero paste daiaku. Karo, goza da joku bukatxie, da gero beste bada, itxiora egotie. Berez, nahiko simple dela, baina aspadozun kontroletan, hor oztopoak eta arazoak egon lehik ez. Ordu pare batez luzetu gendun pemugia. Gentiek lasai egoteko beren jokuek, erasorik ez egoteko, justo ikaslik egon ziren batzuk, hasi berriz, egon dino inoz espinak egon itxion, horako guza pasetan dire. Baina, bukaera baten moti da garrantzitsuena, eta orokorren aurten usteot, dana dauzela bukatute. Inoz, eurreko, usteot, bigarren izazela jokuren bat edo beste zela bukatu, orduen horre, hankamotzi datu zi, Alan dabe, idei hori dela, kemian baten hori pasetie, guztiz normala da. Baina oingoan, dana dauz azigretik bukaerara bukatute, osak itxele izan. Oso postekoa. Eta gaina, Lander, zorionak batipazturi eta baita ibairire, zesango nuke, errekorra bati deula parte hartzein aldetik, ez? Bai, momentu baten 38 egon ziren, gero batek alde eman. Ez dakit norra dutxe momentuen, baina 37 izen emote, eta suposatzen dugu beti pastan da moduen, gero benetan jente gehiago bilko zela, ez? Pertsona gehiago bilko zela parte hartzen. Orduen zentsu horretan, marki apurtu dugu, eta jokuen aldetik bai, usteot lehenengoan euki genduzela gehizen, 12, eta oingoan ja 15 mentzete hori gainditu dugu. Oso ondo. Bai, bikain, ikusten da, gainera hori, jendiak gogo sartzen da bela, jendiak lan egiten da bela, eta postekoa da. Bai, guztiz, Oin, hasi dugune da bosketa fasie, bakarrik partaidiek parte hartu aldabe, kanpotik ezin dugu boskatu, ez? Baina, ez da helburue irabazliek edo txapeldunek izendatzi, ez dugu alakorik egin nahi, da gehizen bat, indabien lana, ez? Probetie, bat abestiek iritzizek emotie, gozatzie, ideia goraipatzie, hori apure bilatzen dugune, eta orduen, aste honetan ibilko dire boskatzen, probetan eta boskatzen, eta igandetik aurrera barriro eguneratzeko aukeriuko dabe, nahi dabenak joku hobetu, txukundu, akatzen bat zuzendu, momentu honetan ezin deuen, baina datorren astetik aurrera ja hori irekitzeuko dabe barriro. Oso ondo. Hori oso goza politxe eta egiz esan, benetan, postekoa. Oin ez dakitzena da, laburrek aipatzeko astirideko gun, edo zelangoa zen? Ibiliko ya pare minutu dauzkau, así que aukeratu Lander, nahi duzu. Bale, ados, igual lehenengoa eta justo lehen komente dugun, jokuen arire lotute dauela. Resident Evil Requiemek antzadanez, izugarrizko arrakasti eukideu, niko stop probe, desiratzen hau probetako, baina ez da aldu nire eskuetara. Alan dabe, salmentak ikaragarrizek izan dire, lehenengo gunetan 5 milioi joku saltzi lortu dabe plataforma guztizien artien, egize da, justo Requiem, inoz baino leku gehizetuan estrene dela, oiko PC, PlayStation da, Xbox gaiu eta aparte, Switch bira beldu da, horren bultzada handiz euko bien. Baina ez da hori albiztie da, arrakasta honen artien, lehenengo espantzino handize baiztatu da bela Capcometik. Ez da bezaztu zer agartuko da bertan, izen bururik esalakorik, aipatu da bena da lanien da bizela. Baina horretaz aparte, beste adabaki edo eguneratze batzuk aipatu da bez Requiementzat. Errendimendu ez zuzentzeko eta akatzak baporo konpontzeko adabakizekaz ibilko diren momentuz. Baina horretaz aparte, argazkilaritza modaletatie, mini-joku berrizek eta bestelakoak getxuko dotxi Capcometik, osake, emoten dugu, Requiem Resident Evil beratzi hau zaintzeko eta hori ez, azkenien mimetako asmo hori dekiela, eta postenak nire aldetik, azkenien Resident Evil askotan ikusi dugu egunerak eta potentiek, bigarren remaken hor gogoratzeotez, joku mota barrizek, bilatzen 3. pertsonan jokatzeko aukeri hor, guza potentik inda bezei izan Capcometik, eta ia 9. be olako zozer ikusten dugun, ze iritzizeko oso onak izan dire, jenti oso posi geratu da, eta postenaz benetan. Errealitate virtualare etorri zan aparte, ez? Bai, Resident Evil laun berandutxo sartu bien PlayStation, VR birako, eta bestitan bilatzen, edo 7. be berandu hau sartu bila, ez? PlayStationerako, edo hor zozer egon zan, bai. Bai, sonatzit bat. Eta bilatzen bai. A ber, hau, askotan katxondean itzen dugu berroa, baina ni jota berotuta nauka, ez dakit, egondane movimentu honekin Resident Evil Requiemenek, ez? Historizia,
bueltatzen dela gainera rakunera, Bai. eta ez dakit, ze gomendatzen duzu, Resident Evil dana jolastia? Bueno, remakeak eta nahiko txukuna di, ez da gaur egun jolasteko, ni, eske, Jo, nik- pentsatzen hasten naiz, disfrutatu nebanakin, bixa, Hmm. kosta ingo jaten jolastia. Seguramente gaur egun, Nik uste dut ez, kamara, Ez que, baina oso joku motzak dira Resident Evilek, osea, Bai, hain motza. orokorrien ez da bez 10 ordu gain ditzen, tita baten itxe oso. Bai, Bai, motza. Bai. Ordu pila bai. basantzen notan bere garaian. Baina Resident Evilek orokorrien, karo, bere garaizen igual oineko ingelesan traketz, ez? Azken, gazti Bai, ume bat esan praktikoki. Bai. Baina Resident Evilek orokorrien, esango neke kenute 6garrena hor lau kanpaina deko zela, soluzidala eta bar, bestiek 10 orduten asko jota, batzuk gitxiagoten bebai, ganditzu da, osea, que arrazori barik. Betxet Leonenak jokatu, bigarrena eta laugarrena, 6garrena, bueno, Bai. Zailtasuna jaitsi hola, eta... Bai, nik animeko notxun, oso ona dire danak, gozagarreze dire, oso ondo dauz, aurrera, bilur barik, bai. Bueno, bilurre paseta, baina bilur barik. Bilur barik, ez dakit, bai. Esaldi honena, bai. Oso ondo. Nik uste dute honekin, ez? Lagatzen ditugula albiste laburrak, datorren astekora gehitzeko. Eta bueno, mila esker, entzuten zareten hoi, eta mila esker esan da bezala aritzek, bereziki aste honetan Landerri eta Ibairi egin duzuen lanagaitzik. Eskerrik asko, bai. Bueno, Ondo ibili dan hori, eskerrik asko. Ondo sei, agur.